igaro direla, hainbat egun Espainiar gobernagarritasuna ezbaian jarri zenetik, Juntxe pasaden astean ere iragarri zuen Sánchezen gobernuaren ekimen guztiei jarriko ziela zuzenketa, testu inguru honen berri jasoko dugu, gaurko honetan, Sumar mugimenduko Lander Martinezekin, bera diputatua da, Bizkaiatik, egunon? Kaixo, egunon. Zeunetan dago Espainiar estatuaren gobernagarritasuna? Beno, esan du bezala azken egunotan, oneri buruz, asko eztabaidatu dugu oneri buruz, egia esan, gauzak ere ez dira asko aldatu. Ze azkenean, gure egoera Juntxe Lander? Bueno. Burrukatu, bai? Eten eginda konexio une batean, barkatu. Jarraitu, mesedez. Bai, esan nahi dute dala, burrukatzea egunero eta legez lege beraien botoa. Beraz, eta askotan baita ere, ezezko botoa jasotzeko. Orduan, momentu honetan, Juntzek egin duena bakarrik da, ofizialtasuneko egoera bat eman beraiek egitenari zutenari. Eta baita ikusi dugu nola, inkluso beraien barnean, konfusio pizka bat sortu egin den. Orain egiten ari diren deklarazioekin ez, beraz, guretzat ez da asko aldatzen. Alera, aldaketa bat bai izan dena da, Espainiar gobernuko ministro batzuk hasi direla TikToken kontuak zabaltzen, edo eta beraien egunerokotasuna bideo bidez erakusten dutela, kuerpo ministroa, garraio ministroa, esango zenuke bazpareko aurre kanpaina giroan sartu garela? Baina alde batetik egia da aurten eta Extremadurako hauteskundeak deitu direnetik, ja sartzen garela ziklo elektoral berri batean. Hainbat hauteskunde daudelako, ez bakarrik Espainiako estatuko hauteskundeak presentatu daude 2027ko, ez? Baina daude hauteskundeak Extremaduran, daude hauteskundeak Andaluzian, daude hauteskundeak Gaztela eta Leonen, eta orduan horrek suposatzen dut ere eramaten dituela ministroak horrelako gauzak egitera. Baina momentuz ez nioke importantzia handirik emango gutxienez ez estatuaren egoerarekiko. Hala ere hor, Sumar mugimenduak bai azaroaren, okerrez banago azaroaren 3. astean hauteskundetarako bide horri bat aurkeztuko du, ez dakit zer da iragarriko dena? Guk konferentzia politiko bat daukagu, eta hor ditugun helburuak dira, gure bide horriak argitzea, ez? Azkenean pasaren urtean asamblada bat izan genuen, ez? Eta hor, gure alderdia jarri genuen ordenean, eta hainbat aldaketa egin genituen, eta urte bete pasata, edo, urte bete baino gutxiago, baina hilabete batzuk pasata, uste dugu, tokatzen dela hainbat gauzatan zehaztea zer egin nahi dugun, ez? Adibidez, nola izan nahi dugun harremanak gure esparruko alderdiekin, zenolako bide horria nahi dugun 2027an hauteskundeak irabazteko, eta horrelakoak. Horrek lan sakon bat ekartzen du, behin erabakiak hartzen dituzunean, beraz, guretzat momentuana da orain horrelako erabakiak hartzeko. Horre, akaso batzuetan ikusi genituen, eztabaida itxusi batzuk Sumar eta Podemosen artean, duela hainbat hilabete, Valentzia kasu udala hauteskundeak. Orain adibez gertatu da, baita ere Extremadurako kasuan, bide emango zaiola Podemoseko hautagaiari. Akaso halako erabakiak hartzeko protokolo bat edo ezarriko da bilera horretan? Gutxienez gustatuko litzaiguke ez, ezin dut asko ere aurreratu oraindik, baina garrantzitsua da guretzat horrelako eztabaidak izatea. Egia da ere, izan baritugula politikari buruzko eztabaidak ez, baita ere ez nolako ardatzak landu nahi ditugun hurrengo urteetan, izan duan bezala, 2027ra heltzeko hauteskunde batzutan, berriro gobernua irabazteko egoeratan, baina horrelako eztabaidak izatea garrantzitsua, izango ditugu hainbat hauteskunde prozesu hurrengo
urteetan, eta hauke jakin behar dugu nola hartu erabakiak, eta izan ditugu gainera adibide oso ezberdinak, ez? Andaluzian adibidez, bazegoen koalizio bat, eta hor naturalki hasi gara lan egiten koalizio horrekin, gukirak genitulako barnean, Gaztela Leonen artikulatu egin da, baita ere, esparru bizto bat, ez, danok elkarlanean ibiltzeko, eta adibidez Extremadura, zuk esan bezala, bazegoen hautagai bat, eta badago esparru bat, Unidas por Extremadura ditzen dena, baduela hegemonia oso arroki bat leku horretan, eta guretzat ideia logikoena zen, babesa ematea momentu honetan han funtzionatu egiten duen aukerari, ez? Eta horren barnean, guk orain hartu ditugu erabaki horiek geure organoen barnean, baina horrelako gauzak argi izatea ondo dago, ez? Itzulita apur bat Juntxekiko, Juntxek iragarri du, zuzenketak jarriko dizkiela proposamen guztiei, ez dakit nabaritu duzue aldaketarik edo gaur horkoz egoera berdin jarraitzen du? Bakizute genituela guk aurretik, hainbat lege akordatuta, ez? Eta lehenik eta behin hori da ikustea zer gertatzen den horrekin, aste honetan adibidez mugikortasunaren legearekin, eta beste aldetik, bakigu erregistratu dituztela hainbat zuzenketa kasu batzuetan, eta hortik aurrera, denbora gutxi pasa da, eta harremanak gutxienez nik dakidanaren inguruan, edo gure gobernuaren aldearen inguruan, ez dira aurrera lege batzutan, ez genuelako akordiorik, eta beste batzuk oraindik negoziatzeke daudelako. Juntx nagusiki kexatu da exekutibak ez dituela orain arteko konpromezuak bete. Sumarrek zer dio honen aurrean? Uste dugu esfortzu handiak egin direla Juntzen eskaerak betetzeko. Eta esfortzu horien emaitzak ere ikusi egin direla, Uste dut hori nabarizkoa dela, azkenean amnistia legea egin zen, azkenean hainbat prozesu horrela eraman egin dira, baina egia da baita ere, eta hemen daude, gobernuak agalera ez dituen asunto batzuk, non guk ezin izan dugu aurrera jun. Baina nik uste dut exekutiboaren borondatea oso argia izan dela Juntzen eskaerekiko, eta ez bakarrik hori, baizik eta gehiengoa mantentzeko eta sostengatzeko. Eta horre galdera nagusiare bada edo behintzat geroz eta esanguratsuagoa badena, egongo da 2026 urteko aurrekonturik? Guk uste dugu landu egin behar direla aurrekontu horiek, eta horretarako geure proposamena argia da. Aurrekontuak kongresura eraman, eta guk daukagun eredua argi eta garbi utzi erakusteko baita ere zein da guk nahi duguna, eta zer kostua duen aurrekontu horiek ez bozkatzea. Hortik aurrera, nola egin dezakegu? Berriro ere gehiengoa landu, bakigu zailtasunak daudela, baina minimoki guk uste dugu landu egin behar dugula aurrekontu horiek izateko. Hor baita ere, egin beharren aurtean, badaude besteak beste, lan bitarteko gutxieneko soldata azteko edota lan jardunaldia murruzteko aukera, eztabaida hauek apaldu dira agian azken aldian pitin bat, baina une honetan ze puntutan daude lan hauek? Badirudi konexio arazoren bat izan berri dugula Landerrekin, segituan egingo dugu bat berarekin, baina aipatzen zuen Landerrek 2026 urteko aurrekontuak landu egin behar direla, badirudi une honetan Lander batu zaigu, Lander Martínez entzuten agaitu zuongi, orain? Bai. Oso, aurrengo galdera egingo dugu salto. Aurrera guaz, ezin bestean, hitz egiten gemitzan. Eta aipatu behar nizun, lanbidarteko gutxieneko soldata ala jardunaldiak murrizteko aukera, ze puntutan daude aldarrikapen hauek gaur egun? Agizuten deren murrizketa guke berriro ere, lantzerari garela gau kongresura eramateko, uste gu aurrera eraman daiteken aurrerapen bat dela,
baina egia da hor badaudela, hainbat ez izan birgula gehienekin, ez Junts baizik eta baita ere, agente katalan batzuekin hor bere inguruan edo baita ere enpresa txiki eta ertain inguruko kak zituenak, ez? Hori behin eginda, aurrera joan barko dugu lege horren lanarekin. Hau baita ere dutela da. Eta horre hitz egiten gemitzala, lanbide arteko gutxieneko soldatak aipatuta. Ostegun honetan, helduko da, herri ekimen legegile bat, hauei buruzkoa Gasteizko legebiltzarrera. Ez dakit, zuk nola ikusten duzu egin den proposamena eta herri ekimen legegile honek bertan bera gelditzeko dituen aukera horiek? Guk lehenik eta behin herri ekimenekin, gehienekin, ez? Giza eskubideak ez dituzte urratzen, eta ez da hori interesgarriak hartzen baituzte, uste dugu herri ekimenak orokorrean pasu izan bat dela legebiltzarrean. Eta gero eztabaidu dezakegu, zuzendu dezakegu herri ekimena, egin dezakegu nahi duguna, baina gure iritziz orokorrean herri ekimenek aukera izan behar dute legebiltzarrean. Ez bakarrik eztabaidu izateko egun batean, baizik eta bere prozesu legegilea izateko. Eta gero, legea ez ateratzen, ez bada ateratzen, hori da prozesu parlamentarioa, baina gutxienez aukera izatea eztabaidatzeko. Eta Euskal Sindikatuak egin duten proposamena nola ikusten duzu? Itzeitera negara orain soldata minimaren inguruan. Hori da, bai. Gasteizko legebiltzarretik lege bat bideratzea, gero gortetara igarotzeko, autonomiek izan duten borondatea. Guk hemen eztabaida bat daukagula, dela, gure ustez soldata minimoa, euskal soldata minimoa bat izan behar dela, eta horretarako tresnak izan behar ditugula, hemen badagolako, bizitza maila handiago bat edo garestiago bat, etxien, ez? Baina gure iritzia beti izan da, itunpetik egitea, eta bakigu zaila dela, patronalekin, baina konbenioetan sartzea zoru hori edo minimo hori. Zaila da momentu honetan legearen bidez aldatzea soldata minimaren egitura estatuaren bernean. Eta arrisku batzuk badituelako ere, gertatu daitekelako, beste leku batzuetan tresna hori erabiltzea soldata minima jaisteko. Eta hori guretzat arriskoa sortzen du. Beraz, nik ez dut hor eztabaidan daitezkeela, baina badaudela aukerak beste erabatean aurrera eramateko. Egia da, hor zerbait egin behar dugula soldaten inguruan ikusten eta nabarmentzen ari delako, soldata minimoak Euskadin efektu txikiagoa duela. Naiz eta izan dituen igoerak. Baitare horre bereziki itunen bitartez lanbiderteko gutxieneko soldata horiek negoziatu ahal izateko sindikatuak ere prozesuak bideratu dituzte, lan harremanetako kontseiluaren bitartez, bada aukera ere, aufera hau epaitegietatik ere igarotzeko, nola derrigortzen da patronala negoziatzera? Lehenik eta bain egiten da, egin dena orain arte ez, dela gonbidatu mai batera, eta bestela presio politiko eta sozialarekin. Azkenean, patronalak dira, enpresen edo enpresen jaben ordezkariak ez, kasu honetan, eta sindikatuek badakigu zenolako botera duten baita ere presioa sartzeko, eta momentu baten patronalek ez baute bermatzen, ez badituzten nahi bermatu, tresna minimo batzuk, soldatak bermatzeko, barduan beste erabateko presioa egin barko dugu, ez? Hori ere, baita ere, kasu askotan, sindikatuen eskudotan dago, nik iritzi bat dut, baina baita dut nahi sartu sindikatuen eztabaidetan. Guzti hauekin geldituko era, Lander Martinez, mila esker goiz honetan gurean izategatikan. Eskerrik asko zuei.